daki, baina amak ez. Orduan egiten dio hasieran amari gazteleraz eta gero guri euskaraz. Orduan gero liatu egiten da eta bukatzen dugu edo erderaz edo dena nahastuta. Gurasek esaten digute egiteko, ez badugu egiten desagertuko dela, baina beraiek lagunekin ez dut egiten. Ta ia denek badakite eta gero guri esan. Eta zuek zein hizkuntzatan hitz egin nahi duzu helduak zaretenean? Bai, egia, ez gu haien eredu bat gara, erreferentea. Eta haien gandik guk euskera espero badugu, edo nahi badugu, ba guk ere badugu, ez dago besterik. Hausnartu duzue, elkarrekin zein hizkuntzan bizi nahi duzuen etxean? Ez, ariketa hori ez dugu, etxean beti horrela nitu da, ez? Nirekin euskera ziten dute beti, amarekin ez dakilako, erdera ziten dute. Baina egia da ez garela jarri konstienteki etxean ze hizkuntzetan egitzen nahi ote dugun erabiltzen. Ez du hori da hori. Eta guk zer, laguntzen aldiegu benetan gure seme alabei euskeraz egiten.